Beño porretan berdintxu dio larun bat zein aste arte. Egun libreek beren horretan antsietatea dakarte. Gaur ere ezin dibertituan bilakatu zait aldarte. Zer egin bila hasita ontaz gogoratu naizen arte. Azkenerako bazkalosteko kafe lasai bat helduko, ta nork ez dio momentu horri bi eskuekin helduko. Poziko idiot gaur besaulkitik enau inork altxatuko, baina ahots bat lanean hasi oida eseri orduko. Aste hauetan idatzi behar dituzu 3 zutabe, oporretako egitaraua egin behar duzu baitaren. Joan mendira jetxi kalera, garbitu gela goitabe, edo egun bat osorik joango zaizu ezer egin gabe. Errimak landu behar dituzu, bazka behar du loroak, belar mozteko premian zeuden ja baserriko soroak. Ikusi ondo sudur gainean irten zaizkizun poroak, isildu ezer ez egiteko esan dit psikologoak. Gure barruan soka batekin birikei tira eta tira, exigentzia izena duen xomorrotxo bat bizi da. Eta ikasi behar du egoten pareta bati begira, esteetako trumoiak soilik hola entzuten baitira. Gure bizitza azeleratu hauetan mina ari du, denok pilotu automatiko berdintxua darabilgu. Abiadura honetan ondo ez gaudela badakigu, baina barrura begiratzeak beldurra ematen digu. Aldizkariko etxeko lana egin gabe nuelako, arratsaldeak behintzat balio izan dit honetarako. Beraz naiz eta nik enuen nahi ezer usterik biharko, igual trumoiak eta esteak alaxe utzi beharko.